Eibarko udalarentzat heldu programa funtsezkoa da, gure politikak, gure ekintzaileei zuzendutako politikak ezartzeko. Heldu programaren bidez egiten duguna da laguntza eskaini ekintzaileei batez ere lehenengo urteetan bere bidea errazteko eta sinesten dugulako importantia dela ekintzaileei laguntza programak eta akonpainamiento on bat egitea, gero bere proiektuak ondo garatzeko eta konsolidatzeko. El valor del asesoramiento personalizado que ofrece Heldu está en aterrizar el proyecto a tierra. Cada uno de los emprendedores viene con un momento vital diferente, con una personalidad diferente y unas necesidades diferentes, y más allá del coste económico que podría suponer el acompañamiento personal, bueno, pues yo creo que tiene valor eso, ¿no? El personalizar y acompañarlos a ellos en el camino y eso, tomar decisiones con criterio y en base a datos. Heldu programa oso berezia da, esango nuke Euskadi mailan ez dagoela halakorik. Hasieratik diseinatu genuen ekintzailengan pentsatzen. Bestaldetik, Heldu programa irekitzen du atia Debabarreneko ekintzaileendako ekosistemara. Hau da, diru laguntzak, beste programak, DBGSako zerbitzuak, Eibarko udaletxearen baliabideak. Orduan da nolabait konektatzea ekintzaile horiek eta gure eskualde dauden baliabide guztiekin. Heldu programaren puntorik fuerteena nire ustez, ona zatozela idea batekin eta hemen tensionatzen da proiektua asko garatu arte. Zuk alduzu izan idea bat, baina hemen emate zaio buelta asko eta bukatzen duzu plan batekin zure proiektua aurrera eramateko.